Bueno, este ezer baino lehen esan gaur sortuko bueno, transizio zuzendaritza edo birfundaziorako zuzendaritza ekipoa usurbilera etorri dela presoiekin biltzera, kalera-kalera ekimenari babesa agertzera eta oro har presoen kaleratzea exigitzea. Esan bueno, sortutik bat egiten dugula ekimen honekin eta presoen askatasuna exigitzeko egingo diren gainontzeko ekimenekin. Zentzu hortan, esan dugu orain arte, behin baino gehiagotan, gatazkaren konponbideak eta bake osoak eskatzen dutela presoak kaleratzea. Presoen kaleratze hori eman beharko da, modu eskalonatuan, modu gradualean, baino eman beharko da, hori eztabaidagai. Eta horretarako, esan bezala, sortuk dei egiten dio jendarteari, euskal jendarteari, kalera atera dadin, presoen kaleratzea, exigitzea, aldarrikatzera. Bestalde, esan, presoen kaleratze hori badakigula ez dela emango bakearen etsaiekin lortutako akordio baten ondorioz, gauza jakina dalako zein den Mariano Rajoyren gobernuaren posizioa, asunto honetan, eta esan, zentzu horretan, haiengandik ez dugula gauza handirik espero. Haiengandik espero dugun gauza bakarra da, orain arte bezalaxe, bakerako saiakera oro, konponbide baterako saiakera oro oztopatzen eta saboteatzen jarraitzea. Horregatik presoen kaleratze hori eman beharko dena izango da alabeharrez jendartearen mobilizazioaren ondorio. Eta horregatik berriro diot dei egiten diogu jendeari kaleratera dadin, zehazki datorren 24an eta 31an babesa agertu diezaion ekimen honi, kalera-kalera ekimen honi, eta parte har dezan aldi berean urtarrilean sarek deituta Bilbon ospatuko den mobilizazio erraldoia.